Egia da, esan duten bezala, makinatxo bat mitin emananago frontoi honetan. Beti da placer bat Nafarroa garaira etortzea eta Euskal Herriaren hiriburu historikora etortzea. Egia da, orain dela bi ordu gutxi gora bera heldu garela, trafiko desente zegolako, baina trafikoa ere emateit, oberuntz egingo dula Nafarroa garaian datozen hilebeteetan. Txinatarrek esaten dute, eta ekialdean oso jakina da, badago esaldi bat niri asko gustatzen zaidana, eta da bidea luzea egiten duzunean, askotan atzera begiratu ez dakizu ongi zoazen eroez, galdu zeran eroez, eta ekialdeko erreflexionek beti esaten du, hori gertatzen denean beti ere bidea hasitako tokira bueltatu egin behar da. Eta mendebaldeko euskaldunak halako tokira etorri behar garenean beti ere Nafarrora etortzen gera. Zergaitik etortzen gera Nafarrora? Nafarroan dena hasi zelako. Askatasunaren bidea, estatu izaera, euskara beti ekartzen gaitu Nafarrora. Horregaitik Nafarroa da guretzat gure proiektu nazional eta herritarraren zutabe nagusia. Noizbait bidean zalantza balin baditugu, balin badituzue, bueltatu Nafarrora, bueltatu euskarara, bueltatu estadura, bueltatu askatasunera. Hori da nolabait ere egin nahi nuen lehen erreflexioa. Bigarrenik, Nafarroatik mundura. Eta Nafarroatik mundura egiterakoan, ez naiz gehiegi luzatuko egoeraren inguruan azterketa egiten. Mundu guztiak hitz egiten du aldaketa klimatikoaz, mundu guztiak hitz egiten du ezberdintasun sozialetaz, mundu guztiak hitz egiten du gerrataz, mundu guztiak hitz egiten du beldurretaz, horizonte eta incertidumbretaz. Eta guk aldiz, ona gatoz zertidumbreak ematera. Guk ona gatoz esatera gerra gelditu behar dela. Eta gerra guztiak gelditu behar direla. Eta guk gatoz gaur ona hemen berriz ere Iruñean, gure hiriburu historikoan esatera, herri honek OTANi ezetz esan zion herria dela. Eta beraz, OTANek eramaten dituen estrategiak ez direla egin behar gure izenean. Ez gure izenean. Garbi daukagu inbasioaren kontrakoa garela, baina garbi daukagu ere gauza hauek gogoratu egin behar direla. Hay que respetar las decisiones de este país y este país, entre otras, tomó la decisión de decirle que no a la integración de Euskal Herria en la OTAN. Gauza desiente gertatzen ari dira, zibilizazio krisi baten aurrean gaude, ezberintasun sozialen aroan gaude, zaintzaren krisian gaude, krisi klimatikoan, energetikoan. Aro honetan, herri txiki honentzako sekulako erronkak ditugu. Eta ze, beti egin diogu aurre. Eta ze, aurre egingo diegu. Eta nola, beti bezala, lanarekin, konfiantzarekin eta borrokarekin. Gu konbentzituta gaude, egoerari aurre egin behar zaiola eta beste egoera bat ere posible dela antolatzea. Ezkerretik, abertzaletasunetik, feminismotik, ekologiatik, borrokatik, antolakuntzatik, hemendik eta ikuspegi hauetatik posible da zalantzarik gabe aurre egitea hainbat eta hainbat gauzei. Euskal Herriak erronka oso handiak ditu. Eta hemen gaur Euskal Herriko jendea gaude, baita ere eta txalotu nahi ditut Ipar Euskal Herriko Lapurdiko laguna. Gu nazio bat gara. Aturritik Ebrora doan nazioa gara. Eta hori aldarrikatzera
gatoz ona. Josebak aipatu izan du, eta nik nolabait ere aipatu izango dut. Ez naiz gehiegi luzatuko. Hizki batzuk eta esaldi batzuk. Orain dela 2100 urte baskoiak hemen euskaraz idazten genuen. Orain dela 500 urte Amaiurren erresistitu egiten genuen. Orain dela 40 urte Lorafna inposatu ziguten. Orain dela urte desente herri hau txikitu eta zatitu egin zuten. Zatitu hegoaldean eta zatitu ipar eta hegoaldea. Eta beraz, hori da konstatazio bat. Ni onera etortzen naizenean, Bihaizpetik pasatzen naiz. Eta beti pentsatzen du gauza bat. Lehen lagunak esan digu, itxi begiak eta pentsatu gauza batean. Ni horti pasatzen naizen bakoitzean, ez dut geologiataz asko ulertzen, baina geologia politikoaz pixka bat bai. Bi aizpak dira, bi, zatituak baina elkarrekin. Eta konturatzen balin bazarete, ni ez dakit zemotatako harriarekin eginda dauden, baina badakit toki guztietan badirela zuhaitz txikiak, badirela landareak, badirela zuhaitz pixkata handiagoak, eta nik beti pasatzen naizenean horti pentsatzen dut, hoiek dira harri hauek zutik mantetzen dituztenak. Eta nik zuei gaur ona nator esatera, seguraski asko esatea, izango litzatekeela esatea, Euskal Herria bere luze zabalean arilkatzen duen aria ezker independentista da, zuek zarete, militanteak zarete, ezker independentistarako, ezker independentistako kideak zaretela. Pero agian gehiegi esatea da, ez zen justo izango esatea gu bakarrik egiten dugula hori. Baina nik badakit, gu gabe, herri hau ez litzatekeela existituko. Nik hori badakit. Eta badakit ere bai, zuhaitz txiki hoiek, eta zuhaitz ez txiki batzuk ere, badaudela toki txarrenetan, seguraski eguzki asko ematen ez duten tokietan, seguraski ura gutxiago duten tokietan, eta hor daude, eta hoiek gugera, toki txarrenetan, baldintza txarrenetan gurea bolondrez lana delako Euskal Herria zutik mantentzeko. Eta prez gaude toki guztietan egoteko. Horregatik gau, gatozona esatera Euskal Herria, bero sotasunean, bere proiektu nazional eta herritarra ezin dela ulertu, Nafarroa bero sotasunean ulertu gabe. Ezin daitekela ulertu etorkizuna Nafarren arteko adostasunak eraiki gabe. Nafarrokoak eta Euskal Lurralde guztietakoak guztiak metatuta egingo dugulako aurrera. Ezin dela inondik inorarez ulertu. Eta gure berriz ere jatorrira etorriko naiz. Gure etorkizuna, gure arrotasuna, gure konfiantza, gure indarra dela jakitea, eta berriro esango dut, Nafarroan ongi ulertu dezaten. Nafarroa guretzat da proiektu nazionalaren ardatza, eta euskaldunontzat, nafarrontzat, aberria Euskal Herria da, eta estadua Nafarroa da. Nuestra patria es Euskal Herria y nuestro estado es Navarra. Eta hori berriz esatera etorri gera ona, gora Nafarroa! Eta badira batzuk esaten dutena, gaur ari bat irakurri dut. Gaur irakurri ditut adierazpen batzuk, non Jose Maria Aznarrek esaten zuen, España no va bien. Eta Miguel Sanzek esan omen zuen, no va bien eta poliki-poliki.
que pensatu izan dugu que estaría bien hacer un TikTok. No lo vamos a hacer hoy, pero igual en el Aberriguna, en el que yo digo, España no va bien, y todos decís, poliki, poliki. ¿Vale? Poliki, poliki. Pero sí que es cierto gurea ez dela España gaizki jutea, gurea dela Euskal Herria ongi jutea. Eta horretan gaude, eta horretan sekulako urratsak eman ditugu, eta jarraituko ditugu nola ez urratsak ematen. Urratsak emateko konfiantza behar da, gauza garbi, lema ongi helduta, eta urratsak emateko etorkizunari heldu behar zaio, ardura guztiarekin. Euskal Herria Bildu no nació para ponerse de perfil. Euskal Herria Bildu y la izquierda independentista nacieron en este país para hacer frente a los problemas de este país y para darle solución en términos nacionales y en términos sociales. Y hay quien quiere rebajar el nivel del debate político al barro. Eta gu ez gaude hor, ez gaiztu uste inundik inorarez hor arrapatuko. Y hay quien quiere llevarnos a la resignación. Eta ez gaitu uste hor arrapatuko. Hay quien quiere que el debate político sea un debate de muy baja calidad intelectual. No es nuestro debate, no nos interesa. Nos interesa hablar de los problemas del país y poner soluciones a los problemas de este país. Y es lo que estamos haciendo. Hace unos años, la política, entre comillas, y antes os he dicho lo que somos, gogoratu bete bihaizpak eta zuhaitzak daudenak toki ilunenetan, toki zailenetan, hori da militante politikoa izatea, hori ez da politikoa izatea, hori militante politikoa izatea da. Eta gu militante politikoa gera eta hori egiten dugu, herri hau sustengatu, beste batzuekin seguraski, baina gurea ekarpen funtsezkoa da. Hace algunas décadas nos dijeron que la historia se había terminado. Que la historia se había terminado. Hace unas décadas nos dijeron que las soberanías no tenían ningún tipo de recorrido estratégico porque las fronteras iban a desaparecer. Hace unas décadas nos dijeron que el capitalismo no tenía alternativa. Y nosotros y nosotras decidimos que no estábamos de acuerdo con eso, que eso no era cierto, porque eso abocaba a la humanidad, al conjunto de la humanidad, y también a Euskal Herria al colapso, a la desigualdad, probablemente a una situación que nadie de los que estamos aquí queremos. Por eso lo que decimos es, y con esto voy concluyendo, gurea, el nuestro, es el bloque de la esperanza, el nuestro es el bloque del optimismo, el nuestro es el bloque de la alegría. Nosotras y nosotros no nos vamos a resignar, nosotras y nosotros conformamos el bloque histórico, popular, nacional de este país, el bloque histórico, nacional y popular de este país. ¿Qué va a llevar a este país a donde este país quiera ir? Por eso le decimos a Miguel Saad, poliki, poliki, porque vamos lejos. Nosotros vamos despacio, porque vamos lejos, porque queremos construir desde este bloque popular y nacional una alternativa real a todos y cada uno de los problemas que tenemos. Por eso estamos tranquilos, por eso estamos serenos, por eso estamos confiados. Las siguientes elecciones vamos a ser más. Sin lugar a dudas, vamos a aumentar nuestros votos. En las siguientes elecciones vamos a recuperar poder municipal. En las siguientes elecciones vamos a volver a demostrar que la esperanza de este país se deposita en las siglas que representan el bloque abertzale, feminista, independentista, ecologista y, sobre todo, que lo oigan bien, al bloque antifascista que va a parar los pies a los fascistas en el Estado y en nuestro país. Beraz, animo guztiei, animo eta lan egitera, animo eta antolatzera, animo eta mobitzera, animo eta herri honek behar duen
Nafarroan eta Euskal Herrian alternativa eraikitzera. Ni konbentzituta nago, eta horrela esan izuen Bilbon, nik ere begiak itxi nituen, eta gauza bat ikusi nun, irabazten dugu, irabazten dugu, irabazten dugu, irabazten dugu. Gora Euskal Herria eskatuta, gora Nafarroa!